Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur urtarrilak 28, asteartea bi elkarrizketa berri izango ditugu. Gaurkoan, hemen platoan Aritz Santamaria izango dugu topagunetik datorrena. Aritz Euskaraldiaren aurtengo edizioa aurkeztera dator 4. eta hau maiatzaren 15-tik 25-era ospatuko da. Eta beste alde batetik, Elena eta Santosekin izango gara, pentsiodunen mugimendutik datozenak. Pentsiodunen mugimenduak 7 urte betetzen ditu aurten eta bilakaeraren inguruan eta gaur egungo egoeraz mintzatuko gara beraiekin. Baina elkarrizketekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideak ikustera. Gaur egungo egun batean, 1917an kerosenozko bainuen aurkako istiluak hasi ziren AEB eta Mexikoko arteko mugan. Carmelita Torres 17 urteko gazte mexikarrak plantoa egin zuenean. Urte bat geroago, 1918an milaka langilek greba egin zuten Berlinen, lehen mundu gerraren aurka. Egun berean, baina 1952 urtean, Frantziako armadak Kap Boneko sarraskia egin zuen Tunisian. Eta bukatzeko 1986 urtean, NASAren Challenger espazio ontziak estanda egin zuen aireratu eta gutxira. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean, alde batetik zapalduon pedagogia edo nola libre hazi ezi bizi liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Ane Ablanedok zapalduon pedagogia edo nola libre hazi ezi bizi liburua idatzi du. Bilduma honetan Aneren artikulu guztiak dira askatasunaren aldeko deia, edota askapenerako aldarri. Eta denek luzatzen dute iraultza txiki edo handienetarako gonbite inplizito edo esplizitoa. Eneko Bidaginek idatzi du hitzaurrea eta xamarrekin batera egingo du aurkezpena Ablanedok. Arratsaldeko 7:30 Karrikirin. Beste alde batetik Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan eta hau hala ez bazan izeneko ipuin kontaketa euskaraz egingo du Maitane Perezek. Ordu betez Maitane Perezek ipuin berri eta zirraragarriak kontatuko dizkie txikienei. 4 eta 8 urte bitarteko haurrentzat zuzendua egongo da jarduera. Ostiralean, Aizpa Beltza liburuaren aurkezpena egongo da Katakraken. Josune de Goñi Garziak Aizpa Beltza liburua aurkeztuko du Katakraken arratsaldeko 7etan. Aizpa Beltza barruan daramagun itzalari buruzko hausnarketa poetikoa da. Natura eta mitologiarekin lotutako irudikeria erabiliz, gordintasuna eta lirismoaren bidegurutzean, Josune de Goñik bere lehen poema liburua idatzi du. Igandean, azken Fakirra izeneko antzerkia egongo da Antsoaingo antzokian. Sir Imiri Fakir handia, ezpata, sable, hiltze, kristal eta sujalea bere azkeneko emankizunen aurrean dago. Historiako azken Fakirra izango alda. Edo bere ilobari elkarbanatuko dio bere jakinduria guztia jubilatu aurretik.
Bere ilobak miresmen ikaragarria dio Sir Fakir osabari, baina izugarrizko beldurra die hiltze, laban, sua eta mina egin diezaiokeen edozein objekturi. Azken Fakirra arratsaldeko 6etan Antsoaingo antzokian. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, sexu indarkeria 30 urtetik berakoekin eta ingurune hurbilean lagatzen da. Nafarroak 369 salaketa erregistratu ditu 2024an. Erasoak batez ere familia eta aisialdi eremuetan egiten dira. Txosten baten arabera, kasu asko ez dira salatzen lotsagatik. Argazki nagusian, dozenaka mila palestinarrek Gazako zerrendaren iparraldea zeharkatzen dute beren tresnekin kargatuta. Titularrean, milaka palestinar etxe hondatu batera itzuli dira. Baituak presoekin trukatzeko akordioaren ondoren korridorea irekitzeko baimena eman zuen Israelek. Hori koloreko berrietan, ezkerrekoan landa inauteriak temperatura hartzen du. Eskuinekoan, berriz, Javier Urrizak amaiera eman dio bere erremontista etapari. Goiko berrietan, alde batetik, 80 urte Auschwitzeko izugarrikeriaren askapenetik. Beste alde batetik, unibertsitate ospitaleak segurtasuna indartu du 200 kamera gehiagorekin. Jarraian, Volkswagenek laguntza gehiago eskatu dizkie estatuari eta autonomiei elektrikoak erosteko. Gas iesengatiko esku hartzeak Villafrancako ikastetxean eta Txantrean. Beheko aldean batetik Arantzadiko Agustindarrek komentua berreskuratzen hasi da. Bestetik Amaia Romeroren hitzetan, ez nuen espero tengo un pensamiento hain birala izatea. Diario de Navarraren titular nagusian, sexu erasotzaile gehienak biktimen inguruan daude. Argazki nagusian, milaka palestinar Ad-Rasid errepidean, beren etxetako bidean, Gazako iparraldean. Titularrean, Gazako iparraldera itzulera. Israelgo armada erretiratu ondoren, 100 milaka palestinarrek gerra hasi zenean ihes egin behar izan zuten herrietara itzultzeari ekin diote, euren etxeak kalterik gabe aurkitzeko itxaropenarekin. Beste argazkian, Iturengo joaldunak Zubietarren anfitrioiak atzo. Titularrean, joaldunak 20 gradutan Iturengo inauterietan. Beheko berrietan, ezkerrekoan, misiolari klaritarrek Aldapako San Fermin etxea utzi dute. Eskuinekoan, Nafarroa lider nazionala autoelektrikoen kuotari dagokionez. Goiko berrietan, batetik Sadarren edukiera berrirako aurrerapenak. Bestetik, Javier Urrizak ekainaren 28an esekiko du erremontea. Bukatzeko Unai Lasok baiko taldean jarraituko du 2030 arte. Gararen titular nagusian, Gipuzkoako batzarrek goi bileraren lagapena amaitzeko eskatu dute. Jauregia estatuko biktimei eskainitako zentro bihurtzeko proposamen bati erantzun ondoren, Gipuzkoako batzarrek eraikina Donostiari ematea osatzeko eskatu zuten. Argazki nagusian, Israelen erasoen ondorioz desplazatutako milaka palestinar beren bizitokietara bueltatzen hasi ziren atzo, Gaza iparraldera. Titularrean, Israelek ezagutezin utzi duen etxera itzultzen hasi dira gazatarrak. Ezkerreko berrietan, goikoan, Javi Urrizak ekainean eskegiko du erremontea. Behekoan, Trebinuk eta Rotxek ez dute Euskadiko orkestran jarraituko. Eskuineko berrietan, batetik ahanzturaren aurkako ahotsak Auschwitzeko askatasunaren 80. urteurrenean. Bestetik, ostegunean greba mugagabea hasiko dute guardianen. Berriaren argazki nagusian, Gaza iparraldeko herritarrak Al-Rashid errepidean barna etxera itzultzen, zerrendaren erdialdean. Titularrean, itzulera etxe suntsituetara. Gaza iparraldeko herritarrak bueltatzen hasi dira, menian adostutakoari esker. Ezkerreko argazkian, joaldunak atzo Iturenen. Titularrean, inauterien ernatzea. Honen ondoko gizona Pantsoa Boiboire da, EAJaren ipar buru batzarreko lehendakaria. Honen hitzetan, indar berezi bat jada gazteen mailan eta baditugu alderdikide motibatuak.
Goiko Berrian, Javier Urrizak erretiroa hartuko du heldu den ekainean. 18 urte zoragarri izan dira, esan du Urrizak. Gainontzeko berrietan, alde batetik, elak auzitara joko du guardianen labea itzaltzea eragozteko. Bestetik, La Cumbre jauregia Donostiako udalari berehala emateko eskatu dute elkarte memorialistek. Jarraian, Kongoko Errepublika Demokratikoko Goma hirian sartu dira matxinoak. Amaitzeko, Robert Treviñok eta Oriol Rotxek ez dute jarraituko Euskadiko Orkestra zuzentzen. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, hutsik geratu dira Paris 365 jantokiko mahaiak afari garaian. Paris 365 jantoki solidarioko kideek hartu dute erabakia. Uda berrira arte ez dituzte afariak modu presentzialean emanen. San Lorenzo kalean duten egoitza eta azkenaldian iluntzean ematen ari den egoerak kezkatuta hartu duten neurria. Voluntario eta erabiltzaileekin zerikusirik ez duen droga trafikoa agerikoa da azkenaldian. Gure segurtasuna lehenesteko ez ditugu bertatik bertara afariak emanen, azaldu du Euskal Herria Irratian Mikel Urabainek Paris 365ko kideak. Eskuineko berrietan, goikoan emakumeenganako sexu eraso gehienak gertuko gizonek egin dituztela ondorioztatu du ikerlan batek. 2024an 369 emakumeek salatu du sexu indarkeria pairatuz izana. 170ak 130 urte baino gutxiago zituen. Eraso gehienak bikotekideak edo emakumearen gertuko gizon batek izan senide edo lagun eginak izan ziren. Ikerketa lanaren emaitzak argitaratu ditu Nafarroako gobernuak. Lehena da emakumeek sufritzen duten indarkeria sexualaren inguruan. Behekoan, Josu Etxeberriaren hitzetan, istripuaren ondoren beste begi batzuekin ikusten dut bizitza. Josu Etxeberria txirrindulariak oso istripu larria izan zuen duela urtebete pasa, eta osatzen ari da oraindik. Berriki bukatu zaio Rural Kutxa taldearekin zuen kontratua. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Aritz Santamariarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, Euskaraldiaren aurtengo edizioa orkestera zatoz, ezta? Bai, hori da. Eta noiz eta nola hasten da Euskaraldia? Bueno, Euskaraldia maiatzaren 15-tik 25 bitarte egin gauzatuko dugu, baino aurren lanketa handi bat eskatzen du horrek, eta horretan gabiltza. 3 epe irudikatu genituen aurre lanketari dagokionez. Lehen epetxoa 2024ko uda aurretik egin genuen, pixkate Iruñerriko batzordeekin bildu ginen animoak eta neurtzeko. Ondotik iraiatik urte amaiera bitarte, bilera gehiago egin genituen jada Nafarroa osoko batzordeekin elkartuz, eta urtarriletik maiatzara bigarren errondekin hasi gara eta beste batzorde edo beste herri batzuekin lehen bilerak eta aurkezpen bilerak egiten ari ditugu. Eta zergatik, ze helbururekin eta ze behar identifikatu dituzue horrelako ekimen bat sortzeko? Euskaraldiaren 4. edizioa izango da aurtengoa eta datuek berresten dute Euskaraldia eraginkorra dela eta ez dugula horrelako ariketarik, beraz eutsi behar diogu Euskaraldiari. Horregatik ari gara 4. edizio honetan lanean, bai. Eta nolakoa izan da aurreko edizioetako parte hartzea? Datu oso onak jaso izan ditugu, batez ere lehen edizioetan. Egiari zorrei 3. datuek pixkate bera egin zuten, baina egoera hori alderantzizkatzeko gauza berri batzuekin gatoz, ilusio hori berpizteko eta maiatzan egitearen arrazoietako bat hori da. Udaberriarekin uztartzeko txapak ikusgarriagoak egingo baitira. Eta nolakoa izan da prestakuntza? Lehen aipatu dudan moduan, horretan gaude, etxe barruan 2023ko amaieran hasi ginen 4. edizio hau
irudikatzen, sustapen taldean lehen bileratxoak egiten, zer egin, zer ez, zer izan zen eraginkor, zer hobetu dezakegun pixkat eztabaidatuz eta bar. Eta 2024tik gaurdaino batzordeekin bildu izan gara, esan bezala lehen kontraste bilerak egin genituen, gure kasuan hemen Nafarroan Iruñerriko batzordeekin, buruan dut Iturramako batzordearekin bildu ginela, Zizur Nagusiko batzordearekin, Barainaingo batzordearekin, pixkat auzo Iruñerriko herrietako batzordeekin, eta pixkat animo horiek neurtu genituela eta minak azareratu genituela, aurrera bagoaz. Eta orain hilabete gutxi falta direla, zertan dabiltza? Orain lankarga handitu da, falta dira oraindik hilabete pare batzuk eta orduritasunak oraindik ez gaitu itotzen, baina hortxe badago Euskaraldia, gaude Jota Fuego lanean, batzordekin biltzen, adibidez atzo egon ginen Tuterako batzordearekin eta Castejoneko batzordearekin, ostegunean badugu bilera Ultzaman eta Sesman, pixkat lan egiteko modua da guk deitzen ditugu aurreko edizioetako ditugun kontaktuei, eskaintzen diogu lehen bileratxo bat egiteko laugarren edizioa aurkezteko eta behin biltzen ditugula batzordea martxan jartzen da, aktibazio garaia hasten dute haien kabuz eta sustapen eta aktibazio hori maiatza bitarte egin beharko dute. Eta behin hasten denean zer dago egiteko? Euskaraldia da hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa soziala, esan bezala 11 egun iraungo duena, eta hori da helburua, pixkat norbanakoek euskararen aldeko pausoak ematea, euskaraz gehiagotan eta gehiagorekin egitea, eta gero ere eskaintzen ditugu edo ariketa polita izan daiteke herrian bertan ekintzak egitea euskaraldiaren bueltan euskarak espazioak irabazi dezan. Eta behin bukatzen dela, ezakit neurtzen dituzue datuak edo zerbait? Gero betiko moduan egingo dugu ikerketa bat, eta datuek ondoriozatuko dute noiz arte edo noraino izan den laugarren edizio hau eraginkorra, baina nik hori azpimarratu nahi nuke, orain arte eraginkorra dela berresten dute datuek eta ez dugu horrelako ariketa masiborik gizartean eragiteko, beraz, euskaraldia beharrezkoa dugu. Eta gainera, aktibazio garaian, orain batzordeak eratzen ari diren honetan, harremanak eta saretzeak garrantzia izango du, zeren gure asmoa da behin euskaraldia bukatu dugula, mugimendu zera bat sortzea, garai honetan sortu ditugun harremanak eta sareak mantenduz eta indartuz. Eta orain webgunean jarri duzue mapa bat, eta hori irudikatzen da ze herriek parte hartuko duten, eta momentuz nola doa mapa? Bai, bada herri batzordeen izen ematea 2024ko iraian ireki genuen, eta geroztikoa dugu Euskal Herriko mapatxo bat webgunean, eta behin herri batzorde batek izen ematen duenean, gu jarriko gara berarekin kontaktuan, pixkat datuak ondo daudela berresteko eta ondoren interneterako pasaitza sortuko dugu, eta behin hori prozesu hori gainditu dugula, mapan arrosez margoturik agertuko da, eta hori da gure helburua, mapa guztia arrosez margotzea, zeren horrek esan nahi du Euskal Herriko txoko guztietan euskaraldia egin dugula, beraz berri bikaina izango zen. Eta beste urteekin konparatuta, nola doa maparen betetzea? Bai, momentuz nik uste martxa edo ondo bidean gaudela. Egia da oraindik herri askok eman behar dutela izena, baina aktibazio garaian gauden honetan nik uste arrosez margotuko dugula osoz, adibide batzuk jartzearren gaur altxatu naiz eta banituen 3 mezu burlatak eman duela ja da izena, eta atzo Tuterako batzordekide batek ere
eman zuen, beraz pixkanaka bagoaz aurrera, bagoaz Nafarroako eta oro har Euskal Herriko mapa arrosez margotzen, baina norbaitek izena eman nahi badu eta bere aletxoa jarri, noski gonbidatua. Bueno, oraindik geratzen da pixkatxo bat. Bai. Betetzen hasteko. Bai, falta zaizkigu, maiatzaren 15 bitarte, 5 hilabetetxo edo, beraz, horrekin tranquil gaude. Eta Euskaraldia hasi zenetik gizartean nabaritu izan duzue aldaketa? Bai, noski. Eta ez dute nik esaten, zeren erraza izango zen. Hori datuek diote, Euskaraldiari esker norbanako askok, lagun talde askok hizkuntza ohiturak aldatu dituzte Euskararen alde, eta hori hein handi baten Euskaraldiari esker izan da, eta horregatik esaten dugu beharrezkoa dugula, zeren eraginkorra ez balitz, ez ginateke honetan jarraituko, baino badakigu eragiteko modu honetarikoa dela, eta horregatik gaude lanean. Eta gaztei hurbiltzeko zer pentsatu duzue? Bueno, betiko arazoa da hori, nik gonbidatzen ditute gazteak haien auzoko, haien herriko, haien eskualdeko batzordeetara gehitzera, izan ere esperientzia polita bat da zure auzokidekin, herrikidekin Euskaraldia antolatzea, harreman berriak ingo dituzu, saretuko zara auzoan herrian, eta hori ere bada lan polita. Eta orokorrean kontzientzia dutela uste duzu? Bai, nik uste izen ematen dutela, azken finean gure inguruko guztiek txapa daramatenean, norbanakoak ere nahi du txapa, eta ariketa garaien jartzen du, egiten du ondo ariketa, beraz nik uste gazteria ere kontziente dela, ariketa modu kontzientean eta modu edo ongi egiten duela esango nuke, beraz berriz ere gonbidatzea gazteria parte hartzera, eta animo. Eta zure ustez, zer izan behar du Euskaraldiak erakargarria izateko? Galdera ona, nik uste erakargarria dela, azken finean mugimendu baten parte zarelako. Zure inguruko guztiek txapa daramatenean, horre harreman berriak sortu aldituzu, eta adibidetara joz, nik zer dakite, auzoko fruta dendako lankidea txaparekin ikusten baduzu, eta orain arte ez badiozu euskeraz egin eta txapari esker egingo diozu, hori ere ariketa polita da, jende berria ezagutzen duzulako, jende euskaldun berria identifikatzen duzulako, eta nik uste hori dela erakargarria den gauza bat. Eta sorpresak hartzen direla uste duzu? Bai, nik esango nuke baietz, azken finean euskaldun, euskaltzale asko ditugu ingurunean, baina askotan ez ditugu identifikaturik. Orduan txapek horretan laguntzen digute, eta nik uste identifikaturik ez zenuen pertsona bat txaparekin ikusteak pozten gaituela, harreman berriak egiten laguntzen digula, eta gainera harreman berri horiek euskaraz izanen direla, beraz nik uste berri onak direla. Eta euskararen aurkako jarrerak ere jaso izan dituzue? Euskaraldiaren bueltan ez dakit zer aipatu, baina egia da hemen Nafarroan 23% euskararen aldeko jarrerak ditugula, beste 23% ez aldez kontra daudela, eta 27% batek badituela euskararen kontrako jarrera. Beraz, horiek dira datuak, nik edo nire ustez helburua da ez aldez kontra dauden horiek gure mundu polite honetara hurbiltzea, belarri prest moduan edo alduten izan, eta horrela euskararen indarberritzaren alde lan handiak emango ditugu noski. Eta euskarafobia horren kontra borrokatzeko zein da bidea edo zein da gakoa? Kaleak hartzea,
Hemen Nafarroan zoritxarrez badugu zonifikazioaren legea, nik uste 40. urte horrena lasterre izanen dela, eta nik uste hori ere mugarri komunikatibo eta mugarri soziala baliatu beharko genukela gure hizkuntzaren defentsan, gure hizkuntza eskubideen alde eta azken finean Nafar gizartearen alde. Bai. Eta Euskaraldiak talde politikoen babesa jasotzen du, edo batzutan Euskaraldiak talde politiko ez haratago doan zerbait da. Egia da talde politiko batzuek entitate gisa ematen dutela izena, baina Euskaraldia gizartean errotorik dagoen ariketa da, norbanakoek egiten duten ariketa da, eta hori kolore politiko ez haratago doana baita. Eta zer da edizio honetaz espero duzuena? Bueno, lehenik eta behin jende askok parte hartzea, eta batez ere maiatzaren 25ean behin bukatu dugula Euskaraldia, hizkuntza ohiturak euskararen alde aldatu izana da helburua, hori da espero duguna. Beraz, animatzen ditugu gure herrikideak izen ematera eta aurrera pauso bat ematea gure hizkuntzaren alde noski. Eta edizio hau behin bukatuta, zein da Euskaraldiaren etorkizuna? Esan bezala datuek aginduko dute hein handi batean, baina euskarak euskaraldia behar du, gizarteak euskaraldia behar du, eta horregatik nik uste euskaraldiaren iraupena ere ziurtaturik dugula. Ziurrenik hurrengo edizioan gauza batzuk moldatu beharko ditugula, baina nik uste mugimendu bat sortuko den heinean, gaurtik maiatzaren 25era bitarte sortzen ditugun harremanekin mugimendu bat sortuko den heinean nik uste Euskaraldiak baduela ziurtaturik bere etorkizun hurbila behintzat. Aritzia bukatzeko, ez dakit jendeari zerbait esan nahi diozun, zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Bai, nik animatuko nituzke bai gazteak baino gizartea oro har herriko batzordeetan parte hartzera, izan ere lan polita eta nahikoa zalekoa esan nahi dut, ez du lan handia eskatzen. Beraz, animatuko nituzke herri batzorretako dinamika horretan parte hartzera, Euskaraldiaren parte izatera, eta gero 11 egun horietan Euskararen alde aurrera pausoak emateko. Hemendik gonbidapena luzatzen dugu, jendea animatzen den eta pixkanaka mapa hori betetzen joaten den. Eta zuri eskerrak eman, berriz ere hemen gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Zuei nire eskerrik asko. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, asteartea eguna lehorretik hasiarren bustitik amaituko da. Goizean hego-mendebaldeko haizea zakar ibiliko da eta tarteka traba egingo du, baina hodeiak iritsiko diren arren ateri eutsiko dio. Hala ere, eguerdi aldera fronte bat sartuko da, haizeak mendebal ipar-mendebaldera egingo du eta euritara joko du, bereziki kantauri isurialdean. Arratsaldean eta gauean elurkota 1000-1200 metrora iritsiko da. Kostaldean, haizeak mendebal ipar-mendebaldera eginen duenean eta arratsaldean haize ufadak oso zakarrak izango dira. Temperaturak behera egingo du eta barnealdean 10 gradura nekez iritsiko da. Bihar, asteazkena, giro haizetsua izango dugu. Hego-mendebaldeko haizea zakar ibiliko baita, bereziki egunaren lehen zatian. Bolada indartsuenak mendebaldeko mendi inguruetan neurtuko dira. Zerua lainotu samar egongo da, baina tarteka urdinguneak zabalduko dira. Hala eta guztiz ere, egunaren bigarren zatian fronte berri bat iritsi eta euritara joko du. Elurkota 1200-1400 metrora egongo da. Eguneko temperaturak apur bat egingo du gora, gaueko temperatura berriz apur bat jaitsiko da eta mendi inguruetan eta Arabako eta Nafarroako zenbait txokoetan izotz txikia egin dezake.
Kaixo, lehen esan dugun bezala, orain Elena eta Santosekin gaude, pentsiodunen mugimendutik datozenak. Kaixo, zer moduz? Epa, kaixo egunon. Bueno, zer moduz zaudete, ongi? Bueno, bai esan beharko. Aurten 7. urte hurrena, betetzen duzu, ez da? Bai, 7. urtea. Urtarrilaren 15an, bete zen 7. urte hurrena, bai. Orain dela 7 urte hasi ginen, bainez ministrak 0,25 martxan jarri zuenean, eta 7 urte hauetan aritu gara aldarrikatzen gutxieneko pensioa 1.080koa izan zitekeen. Hortan egin dugu, 7 urte hauetan, eta Nafarroan aurrera paso batzuk eman dira, Nafarroko gobernua eta EH Bilduren taldearekin adostutako nolabait aurrekontuetarako puntu batekin, eta hortan gaude, orduan 7 urte. Gu gara Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko parte bezala, azken finean gara Nafarroako pentsiodunak, orduan horrengatik gaude, nazional mailan antolatuak eta koordinatuak Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduarekin. Eta hasieran nola sortu zen? Eta, ze behar zeuden edo ze helburu nagusi? Nik uste dut nagusiki orain dela 7 urte, nik ez nintzen hasiera hartan egon, baina esan didatenez, zen nolabait pentsioen igoera beharrezkoa zen, ezinbestekoa zen, exigentzia bat zen, eta hortarako sortu behar izan zen antolakunde bat, eta hori izan zen Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua. Horren inguruan sortu ziren beste talde batzuk, eta azkenean talde horiek joan ziren mugimendu horren barruan sartzen, kokatzen eta parte hartzen. Eta geroztik hori izan da Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua. Gero, herrialde bakoitzean, badaude ere beste erakunde batzuk, beste plataforma batzuk, non koordinatzen diren Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduarekin, eta lanean ari gara herrialde zerrialde, eta leku askotan herri zerri ere bai, zere badaude hemen herriko plataformak ere nolabait kokatuak daudenak mugimendu horren barruan. Eta nolako bilakara izan du mugimenduak urte hauetan zehar? Bilakara zera hondirik ez du izan. 7 urte hauetan ikustu gauza asko errepekatu ditugula. Astelehenero 80 herritan elkartzen gara Euskal Herri mailan, 80 bat izango gara, eta hor mugitu gara. Herri bakoitzak edo zona bakoitzak du bizitza propioa pentsioen inguruan nahi dituen aktibidadeak edo ekintzak egiteko, eta gero koordinatuak gaude. Mugimendu hori elkartzen da hilero behin, pixka bat koordinatzeko zera guztiak, parte hartzen dute 30-40 bat persona, asanblada irekia da, eta hor hartzen dira erabakiak zer egin behar dugun datozen hilabeteetan. Baina importantena nik uste dut dela astelehenero elkartzea herri askotan. Leku batzutan eta Nafarroan bereziki ez dira astelehenetan bakarrik egiten, zeren egiten dira, Barainen adibidez egiten da herriko plenoa izaten den egunean, hau da hilabeteko azken ostegunean, Baztanen egiten da ere, herri bakoitzean hilabetean behin egiten da, Tafallan ere ez dira astelehenetan bakarrik elkartzen, Sakanan berdin eta Lizarran ere hilabetean behin edo. Orduan, pixka bat mugimendua nahiko zera da, horrengatik ez da esan, hau egin behar duzu, ez, eskualde bakoitzak, zona bakoitzak edo herri bakoitzak erabakitzen du beraien dinamika nolakoa izango den. Nazional mailan ideia batzuk jartzen dira mahai gainean, eta gero nahi duenak idei horiek hartzen ditu, moldatzen ditu edo egokitzen ditu bere egoerara. Ez da zerbait partidu bat bezala goiti bera aldu diren agindua modura, ez da gutxiagorik ere. Osea, herrien artean desadostasunak ere egon daitezke. Dudarik gabe. Eta zenbat zineten zenean, eta, edo ziren, eta zenbat zarete orain kopuru aldetik onditu egin da? Ni hasieran ez daki zenbat jende elkartu zen, ni darama denbora oso gutxi, baina bai orain Iruñan adibidez, ni Iruñan batez ere kontrolatzen dut, beti egun ta piko, batzutan piko handia da, bai elkartzen garen, astelehenero eta... Eta, beste herrietan ere bidaltzen digute eta ere nahiko ongi, adibidez Atzo Tafallan 100 pertsona zeuden
Lizarran ere nahiko ongi, Altsasun, Baztanen, bai, jendea mugitzen da. Nik uste dut izan zela garai hartako egoerari erantzun bat beharrezkoa. Sortu zen jendeak, hau ezin du horrela, jendea bizka bat bakoitza bere munduan zegon, baina orduan norbaiti okurritu izango zitzaion esatea, hau antolatu beharra dago, eta zerbait sortu behar dugu. Torren inguruan betikoa, zerotik hasi eta poliki-poliki jendea inguratzen joan. Eta gaur, lehen esan dudana, 80 herritan egiten dira konzentrazioak. Hor importantea da. Eta herri guztietan badago herriko nolabait antolakunde pensionista. Hori ere importantea da, zen horrek sortzen du gero bizitza propio herri bakoitzean. Eta hortan, da gero hau joan da poliki-poliki egiten. Momentu honetan, astelenetan izan dut 80 herri, baina bilduko gara 5.000 persona. Eta astelenero, pensioni inguruan 5.000 persona inguru elkartzea ez da batea erreza, Ordu, kostatzen da, baina badago nolabait, borondate bat, persona pensionisten aldetik, bere ekarpenak, bere aportazioak mugimenduari eta pensioniste egiteko. Eta horri ematen digu pixka bat bidea eta ez gehiago. Eta herritarren erantzuna zein izan da urte hauetan zehar? Zer? Herritarren erantzuna, edo jarrera zuekiko? Bueno, ni uste dut ona dela. Bai, azkenean jendea konturatzen da, inarazoak daude, eta ni uste dut ona dela. Nik uste dut gauza bata astelenero egiten duguna, eta hor esan dudan bezala 5.000 persona inguru elkartuko gara, baina hortik kanpo, beti egon gara beste mobilizazio batzuk ere egiten. Igual zerbait sortzen zenean, edo pensioen errebalorizazioa zela, edo Madrilgo erabaki batzu zirela, beti egon gara manifestazioak eta egiten. Eta ordu manifestazioak ere jende asko parte hartu du. Eta gero hori mantendu da 7 urte hauetan, ez? Nafarroan egia esan, gustatuko lehitzauke jende gehiago parte hartzea. Gure ustez, konparatuz gure beste kideekin, gutxiago ote garen. Baina badaude, helenek esan du orain, ez? Tafailan, 100 persona elkartzea, astelen batean, da izugarria, pensioen inguruan. Gero badaude, Iruñan ere, 200 persona, 250 persona, ematen du ez dela asko. Baina egunero joaten garenak, astelenero joaten garenak, badakigu nola bizitzen duen jendeak egun hori. Dago mugimendu bat, dago aktivismo bat, non jende asko. Eta gero, azpimarratzekoa ere da, beti olako gauzak, sindikal gintzan, politika gintzan, beti gizonezko ez josi egon dela. Eta astelenetan konturatzen gara, emakume pilak parte hartzen dutela. Eta gainera, dira, iztunak, hau egin behar dugu, beste egin behar dugu. Beti badagoela norbait, ideia bat duena, eta planteatzeko. Eta hori oso interesgarria da. Eta guk ematen ditugu garrantzia gehiago, persona horien, nolabait egoera eta nahia, zenbakiari baino. Ez dut esango kalitatea gehiago dela, kantitatea baino, bai bere balioa baduela. Eta mugimenduaren parte izateko, pentsioduna izan bertzara bai ala bai? Bai, hori bai. Bai, hori bai. Hori ezinbestekoa. Ez beste gauza da, mobilizazio bat edo manifestazio bat egiten badugu, etortzen badira jende guztia ongi etorria da. Baina bai, pentsionistak eta mugimenduan parte hartzeko pentsionistak izan behar garela. Eta orain ze puntutan aurkitzen gara, zeintzuk dira zueren helburuak aldatu dira, hasieratik, ez? Pues bai, aldatu da pizka bat. Bueno, orain lortu zen Gobernuko Nafarrotik lege foral bat, eta lortu genuen pentsioak basuak igotzea 1.035 euro kobratzeko, ez? Baina gure eskaintza beti izan da 1.080. Ez da 1.080 ematen digutela, baina bai esaten dugu aurre pauso bat lortu dugula. Zein da arazoa? Arazoa da hori daramagu 7 urte, baina hori da pizka bat dosoleto, pizka bat atzeratua geratu da, ez? Bizia asko igo da eta hori ja gutxi da. Orduan orain bai aurrera pauso bat egin behar dugu eta otsailaren 3tik aurrean gure eskaintza esango da lanbide artean gutxieneko pentsioa. Eta, bueno, orain han gaude. Gero ere beste gauzak egiten ditugu, ere erresidentziari buruz,
zaintzari buruz, eta bar, osea, nahiko lana dugu. Eta ekarri zue aldaketa iruditzen. Bai. Barkatuko diguzue, baina orain arte, honekin egon gara 7 urte buru belarri, Berdearekin. bai, 1.080 euroarekin, eta aurrerantzean, astelenetik aurrera, pasako gara beste hontara. Eta zein izango zen gutxieneko pentsioa? Gutxieneko pentsioa momentu honetan estadu mailan dago 1.134 eurotan kokatua. Egia da, orain ari direla bernegoziatzen urte hontarako gutxieneko pentsioa, esaten dute igoko dela 50 euroko bat, eta hor geratuko litzake. Orduan, gu pentsatzen dugu pentsio kontributibo bat duten personek gutxienez soldata minimoaren ainekoa kobratu behar dutela. Orduan, hortan gaude. Eta ez dugu, eta hemendik 5 urtera lortzen duzuenean gutxieneko soldata izatea, gutxieneko pentsioa, segituko duzue ez. Gu kontziente gara ezin dugula eskatu pentsio bat, ez dakit zenbatekoa, nolabait, ez duzun kotizatu zeren momentu honetan lanean dauden personak ere, pixka bat ezin dugu konturatu behar gara beraien egoera, eta nola. Baina bai, pentsatzen dugula, edozein persona, kotizatu duenak, pentsio kontributiboa duenak, gutxienez, behar duela pentsio bat gutxieneko soldatari pareko. Eta hortan gaude. Horrengatik eman dugu zera. Orain arte egindakoak ematen diogu bere balioa, 1.080 euro pixka bat utziko dugu ez atzean, zeren izan da fase oso interesgarria, eta orain pasako gara beste saltutxo bat. Eta hemen esan ere, Baskangotako anai-arrebak ari direla ILP bat martxan jartzeko sinadura jasotzen. Hori dago prozesu bat, eta ez dakigu nola bukatuko den. Baina han ere, ideia berdinerekin ari gara lanean. Gutxieneko pentsioa, berdin, gutxieneko soldata. Eta orain, momentu honetan, gutxieneko pentsio hori, edo gutxieneko soldata hori nahikoa da bizitzeko? Ze, klaro, ere, bizitzak gora egiten du, ezakit? Ez, baina, klaro, zerbait, zifra bat edo zerbait esan behar dugu. Orduan nola egiten dugu, eta karta soziala hau esaten du, ez? Gutxieneko pentsioa berdin izan behar da soldata minimoa. Orduan horregatik esaten dugu. Hemen Iruñean oso garestia da, bizia oso garestia da. Heltzen da, ez. Baina, eta gero ere, kontutan hartu behar dugu gutxieneko kobratzen duten pertsonak emakumeak direla. Porzentai oso handia emakumeak direla. Zergatik beti egon direlako, edo zaintzak lan egiten, edo ez dakinon, lan batzuk oso gutxi kobratu dutela eta balditzan okerrenak. Orduan bai gehienak eta porzentai oso handia emakumeak dira, oso gutxi kobratzen dutela, une honetan. Bai, gure ustez, gutxieneko soldata ere oso txikia da. Ez dakit emango duen bizitza arrunta bat egiteko aina. Zailtasunak izango ditu edozein personak soldata gutxieneko hori kobratuta ere. Hori garbi dago. Baina hori, nolabait ez dut bota nahi pilota langileen gainera ez, baina nik uste dut beraiek ere, aktibatu beharko lutela beraien eginkizunak, esan ez gutxieneko soldata oso gutxi da. Eta horregatik, jakin izango duzue, azken egun hauetan, sindikatuek, gehiengo sindikalak, Euskal Herriko gehiengo sindikalak, martxan jarri nahi duela gutxieneko soldata hori Nafarroara eta Baskonkadetara egokitzeko. Zeren, Elena dion bezala, bizitza nolabait ez da berdina, edo Extremaduran, edo Nafarroan, edo ez. Horrekin ez dugu esan nahi Extremaduran oso txarra denik. Extremaduran da Extremadurakoa. Baina egia da, Nafarroako gutxieneko pentsioa oso bajua dela beste herrialde batzuekin konparatuz. Horrengatik, gehiengo sindikala hori jarri nahi du, esan, Nafarroan erabaki behar dugu beste gutxieneko pentsio bat. Kantitatea hori negoziatu beharra dago patronalarekin. Eta hori lortzen bada, ideia uste dut oso egokia dela, eta alde neurrian lagunduko dugu idea hori gauzatu dadin. Gutxieneko soldata orain estatu mailan dago ezarria, eta eskatzen ari dutena da, hemen Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan ez dakit soldata minimo propioa izatea, ez? Bai, ez dut luzatu nahi, baina gutxieneko soldata hori
ateratzen da Europako Karta Sozialak aplikatzen dituen ideiekin. Da, estatu mailako soldataren tartekoa hartu, eta hori aplikatzen zaio 160. Orduan, hortik ateratzen da soldata. Hori ez da zerbait, iritzi bat, ez kasunetan bai, dela datua eta punto. Eta orduan esaten dugu, bale? Orduan, hori estatu mailan, hor konpon. Baina Nafarroan hori hartuta, Nafarroako tarteko soldata askoz ere altuagoa da. Estatu maila baino. Eta Baskongadetan handiago oraindik. Orduan esaten dugu, bale, hemen aplikatu dezagun, jakinez hemengo tarteko soldata zenbatekoa den, aplikatu dezakegu formula berdina. Eguneko zera hori. Eta aterako litzake 150 alako bat, baina diferentzia da. Eta Baskongadetan oraindik ere handiagoa. Orduan hortan gaude. Orduan ideia hori, iruditzen zaigu zera. Eta oraingo soldata gutxienekoa oso motza. Baina pentsatzen dugu pensionistek ere ezin dugula eskatu hori baino gehiago gutxieneko pensioa. Egun behar dira biak, zera berdina, plano berean. Eta gero, aipatuzun beste gauza bat da emakumeen egoera. Ze badaude emakume asko, igual ez dutelako kotizatu beren bizitzan zehar, eta alargunaren pentsioa daukatela, ez beraien pentsio propioa, eta zer gertatzen da emakume horiekin. Bai, hori ere, alargunen ere lortzen bada hau kobratuko dutela. Bai, pentsatzen dugu, behar bada ez du nahi esan ez dutela lan egin. Behar bada etxean geratu dira, adibidez nire ama, eta lan egin du ni baino gehiago. Ez dakit zenbat seme-alabak izan ditu, eta mona, eta aitona, lan egin du ni baino gehiago. Baina ez du kotizatu. Horregatik orain ez du eskubidea pentsioak izatea. Hori da, beste eztabaida, baina guzti dugu, nire ama kobratzen du, alarguna da, oso gutxi, baina eskubidea dauka pertsona guztiak bizitzeko, baina duinak, modu batekoa duina. Eta nik uste dut, haientzak ere kobratu behar dutela, soldata bat duina. Bai, ez dago zalantzan lan egin duten edo ez esan nahi dut, igual kontraturik gabe, bai, baina etxean egotea ez du nahi esan, ez dutela lan egin. Edo behar bada lan egin dute kanpoan, baina kotizatu gabe. Lehenago eta niri gertatu zain, nego naiz, orain dela ez dakezen bar urte, aurra zaintzen, etxe batean lan egiten, beste etxean ez nirean, baina kotizatu gabe, eta hori gertatu da, eta gertatzen da. Eta bazaude lan egiten, baina... Bai, bereziki gertatzen da feminizatua. Gero gertatzen da ere nire adinakoak, aurrak izan dituenean, erabaki zuten, haien artean, senarra eta emaztearen artean, etxean geratzea, aurra zaintzen. Zergatik, azkenean, ezin zuten, hartzen badute pertsona bat, ezin dute ordaindu. Orduan erabaki zuten haiek etxean geratzea. Eta orain arkitzen dira, igo dela zenbat urte kotizazioak gero kobratzeko, eta badaude lanean, eta lanean batzuetan gogorrak, eta ezin dute jubilatu 67 urte bete arte. Eta hori pasada bat da. Datu batzuk emango dizkizut, eta badakit jendearen ikuslegoaren zateta datuak izaten direla azkenekoa. Baina nik uste dut merezi duela datu batzuk aipatzea. Nafarroan, abenduaren batean, Seguridad Sozialak ordaintzen dituen 156.000 pentsio. Hauetatik, 12.500 ziren pluripensionistak edo pentsio bat baino gehiago zutenak. Eta hauetatik, kasualidadea, pluripensionisten artean, daude, 182 emakumezkoak dira. 118 gizonezkoak. Honek esan nahi du, gutxienak eta pentsio bat baino gehiago kobratzen dutenak batekin nahikoa ez delakoz, dira 182. Osea, pasada bat. Beste datu bat. Beraz, pensionistak eratzen dira 133.000. Eta hauetatik, gutxieneko soldaten azpitik, daude Nafarroan 51.000 persona. Hau da, 140 Nafarroan, gutxieneko pentsioa baino bajoagoa dute.
Orduan, hori ere. Eta kasualitatea ere, eta hoetatik gizonezkoak dira, hogeita malau, eta emakumezkoak 76. Hemen ere berriro, kartzen diogu ja, pensioaren zera. Eta gutxieneko pensioak, Nafarroan, dira 20.000 Eta hauetatik ere, 75 dira emakumezkoak. Eta 25 gizonezkoak. Orduan, beti ikusten ari gara, pensioen arrakala emakumearen arpegia duela. Eta hori aldarrikatzen dugunean, esaten dugu ez. Eta Nafarroan, azken aldi honetan, 80 nolabait justifikatzeko, esaten genuen, gehien bat, Helenek esan duen bezala, emakumeak jasatzen dute diskriminazio hori. Horri bueltaman behar zaio. Eta iruditzen zitzaigun, gutxieneko pensio hori, komplementu hori igotzea, lagunduko ziela emakume guzti horiei, egoera txarrean daudenean. Zeren gero, alderantziz pasatzen gara, gehiengo pensioa kobratzen dutenak, eta Nafarroan dira 9.000 persona. Eta hauetatik, kasualitatea, kontrakoan oski gizonezkoa dira 70, da 30 bakarrik emakumezkoak. Osea, garbi dago, pensioen inguruan emakumeen zera garbi dago, arrakala garbi dago. Hori ezin da diskutitu. Eta gero tortzen dira, lehen zioen bezala, betiko listoak, ez esatea. Bai, baina horiek ez dute eskubiderik, ez dute kotizatu. Bai, ez dute kotizatu, baina zu baino lana gehiago egin dute. Orduan, horiek ere, merezi dute errespetu bat eta merezi dute nolabait bere bizitzak kotizatu ezarren zerbait konpentsazio moduko bat izatea. Ez dakit gutxieneko pensioa, baina behar dute hori ere zeratzea. Orduan horrengatik beti esaten dugu gizonezko asko, listo asko, ultra eskuindarraren mezua, eta emakumeak ez dutela eskubiderik, eta ez eskubidea, lana, ziuraski. Gizonezko asko baino gehiago egin dute, ez dute kotizatu izan ahal, baino gizarte honek, jendarte honek nolabait onartu behar diote, egin duten lan guztia, zaintza lan guztia, lan txarrenak, merkeenak eta mugagabeak ordutegiaren aldetik. Orduan ikustu dut, horiek ere merezi dutela, errespetua edo konsiderazio pixka bat egoera horri konpontzen saiatzeko. Eta gero ere ez goaz, hobera, gaur egun ere ez dute kotizatzen lan asko. Osea, horietako lan asko ez dutela kotizatzen oraindik. Bai, gertatzen de batez ere etxetan. Etxetan normalki gehienak ez dira kotizatzen. Bai. Eta gero gertatzen da, osea, nik gu esaten duguna da, pertsona guztiak bizi dira eta pertsona guztiak bizi duin bat izan behar dutela. Hori, eskeni, eta gu argi eta garbi dugu. Orduan, uste du gobernuaren edo gobernuko estatuaren arazoa da, baina pertsona guztiak bizi duin bat izan behar dutela. Eta pertsona aldoa bezala, gure adinera ailegatzen gara, badakigu lehentxo erotxeago zaintza bat beharko dugula. Hori, bizitza hola doa. Orain artea, igual gure amonak eta zara egiten zuten funtzio hori. Baina gaur egun ezin dugu kargatu berriro ere, etxeko amonetan, zaintza lana hori. Behar dugu kanpoko laguntza. Eta kanpoko laguntza, hasten gara, etxeko laguntza beharrezkoa, eguneko zentroak, persona helduen zango residentzik, eta hortan ere ikusten ari gara dena esku pribatuetan daudela etxe horien kudeaketa eta jabetasuna. Orduan, esaten dugu, buelta eman behar zaio. Behar ditugu, zerbitzu zaintza publiko batzuk, eta ahal bada doainak edo gutxienez bakoitzaren ahalmen ekonomikoaren neurrian, ez? Eta gaur ikusten ari gara, Nafarroan, 70 residentzi egongo dira, eta bi ezik beste guztiak dira pribatuak. Eguneko zentroak egia da, udalek leku askotan badutela, baina horien gestioaren naiz eta propietatea izan publikoa, gestioan enpresa pribatuak. Eta badakigu enpresa pribatuak olako zera batzun da sartzen diren, zein den beraien asmoa eta helburua, dirua ateratzea. Irabaziak. Orduan hori beti doa zerbitzuaren kaltera.
Enpresak asko irabazi behar dute, zerbitzua izango da. Horrengatik esaten dugu hori publikoa beharko litzakela eta gestio hori zehat. Batez ere gainean dirua irabazteko nola da? Alde batetik langileak, nola esaten da, oso geizki kobratzen dute, jende gutxi, haiek diru gehiago irabazteko. Baldintzak oso txarrak ez dauden. Eta gero ere, zu baduzu dirurik behar bada sartuko zara, bestela auskalo. Tera kontua, residentzietako langileak zenbat denbora daramaten Nafarroan, konbenio propio bat lortu nahian. Momentu honetan daude estaduko konbenioarekin. Estaduko konbenio hori da, bueno, da konbenioa, da oso eskasa. Orduan, nahi eta nahi ez, Nafarroan behar du. Eta daramatzate urteak borrokan hori zeratzeko. Eta azken momentuan ematen zuen konbenioa sinatze hartzegoela, baina enpresa batzuk esan zuten ez. Eta orduan, geldirik dago momentu honetan konbenio horrezen. Hori ezinbestekoa da, nolabait, zerbitzu horiek kalitatezkoak izateko edo bidean jartzeko. Badakigu oraindik asko faltako dela behar den baldintzetara ailegatzeko, baina hortan dago. Azkenean hori negozio bat da. Bai, eta hor dago ere problematika latza. Bai, eta gogorra, bai. Eta, bueno, pixkat pentsioetara bueltatuta, aurreko astean berri bat izan genuen, ez da? Espainiako gobernutik, eta zer iruditzen zaizuen? Bueno, pues oso harrituta gaude, osea, azkenean uste dugu, osea, pertsonak vulnerableak, zaurgarriak, hori ordainduko dute erabaki dutena, ez? Orduan, bueno, gu argi dugu, ezin dugula atzera pauso bat eman, orduan prest gaude berriro kalera ateratzeko, eta ez bakarri Euskal Herrian, ere Espainiako estatuan, ja ezen pentsionisten mugimenduan, esan dugu, otsailaren 20 hau ez bada konpontzen, 22an kalera aterako dugu. Ez dugu onartuko, borrokatu behar dugu eta borrokatuko dugu. Baina ezke onartezina da. Onartezina da. Azkenean da haien artean haien arazoak, baina gu ez dugu zergatik hori onartu. Bai, lehenatioen bezala, eta gainera lotsagarria da egin dutena Parlamentu Espainolean. Lotsagarria esan nahi dut. Pentsioen errebalorizazioa erabakia dago 2021 urtean. Hortik aurrera, urtero pentsioak igoko zirela, eztabaidarik gabe, KPI-oaren arabera. Eta orduan, hori ailegatu da, eta orain eraman dute PSOEk eta gobernuak eraman du proposamen bat, non etzen bakarrik pentsioen igoera, baizik eta beste neurri batzuken, neurri soziala, por cierto, eta zera. Eta orduan, eskuina eta ultraeskuindarren erabakia garbi izan da. Beti bezala gauzabetan eskuinak egiten du ezezkoa eman. Eta orduan, berriro, orduan ez dakigu ze gertatuko den, pentsatzen dugu, nahiz eta egoera, nahiko zaila izango den, pentsatzen dugu azken ordurako, hau da, otsaila bukatu baino lehen, akordio bat egingo dutela. Eta akordioa ez badago, nik uste dut, gobernuaren esku dagoela, bakarrik pentsioa revalorizatzea. Gero, garraioaren laguntza, desjabetzearen ez, eta hori dena igual geratuko litzake beste plano batean. Baina, pentsatu nahi dugu, zera, eta lehena dion bezala, ez bada hori hola gertatzen, berriro kalera aterako gara. Zeren, lotsagarria da, eta diot, oso importantea, hori erabakia dago, pentsioak nola iguko diren urtero, eta da, aurreko urtearen KPI-ren arabera. Hori aplikazatela, zergatik orain egon behar gara berri edo eztabaidatzen, hori legea bada. Betezatela legea, hori konpontua dago. Eta gero beste gauza oso larriak daude, osea pertsona bat geratu alda etxe gabe, geratu alda elektrizitate, gaza eta ura gabe bizitzen. Eta bueno, Valentzian gertatu zena, orain esaten dute laguntza ez dira helduko Valentziara. Osea, eske hori da flipatzeko. Eta gero ere, bizitza garestitzen ari da, eta gainera ez dute ja minimora iristen, ez da ere? Pues gure pentsioa orain urtarrilean kobratu dute igoera, ez? 2,8 igo da. Baina bai, urrengo hilabetean izoztu alda
hori kendu eta izoztua geratu alda. Orduan hori ezin dugu onartu. Osea, aurrera pausoak egin ordez, Pues, atzera. Bai. Pues horrengo pausoa izango da, hori, ez bada konpontzen kalera aterako gara. Eta nola aurre ikusten duzu urte hau? Bueno, nik darama oso gutxi, hemen sartu nintzen irailean, aurre jubilatu nintzen, eta baina ni pixka bat ikusi dudala, osea, 7 urte daramate kriston lana egiten. Eta nik uste dut horrela eta bide hortik jarraitu behar dugu. Gauza pilo bat da aldatzeko, gauza pilo bat gaizki daude, eta nik uste dut pensionistan ere eskubideak ditugula eta borrokatu behar dugula. Orduan, bueno, izango da urte bat gehiago borrokatzen. Bai. Nik uste dut, Nafarroan behintzat, eta bai, Baskongadetan ere, 1.080 euroko aldarrikapena hori 7 urte iraundu. Eta orain, Nafarroan, nola eoala lortu da 1.035 eurora ailegatzea, hori positiboa da, baina esaten dugu positiboa izan arren, ez da nahikoa. Eta orduan, jende batzuk plazan ez zuten dugu, joder, baina ja hurbildu gara 1.080-ra. Eta ez dakiz zer badakin hon. Eta pixka bat, uste dut, desaktibatzio modu bat ere egon daitekela. Baina horrengatik, piztu nahi dugu berriro, ilusio bat, esan ez, baina eske, 1.080 ja ez da nahikoa. Beste, helburu bat jarri behar dugu. Eta hor kokatzen dugu, gutxieneko pensioa, berdin, gutxieneko soldata. Eta nik uste dut, berriro ere lortuko dugula jendearen laguntza idei hortan. Eta ikusiko du, datorren urteko aurrekontuetan, Nafarroan, ja posible den zeratzea. Nik uste dut, hemen, konparatuz beste leku batzutan, estaduko leku batzutan, rezeptibidade gehiago dagoela olako puntuetan. Eta akordioa, aurten lortu den akordioa, ere horren zera bat dela, bide bat dela. Eta uste duzu, mugimendua noizbait desagertuko dela? Ni pensatzu dit momentuz ez. Jendea animatua dago. Ni pentsatzen du dezetz. Desagertzen bada da lortu dugulako nahi duguna. Horregatik. Jende askok esaten du plazan elkartzen garenok ez daukagula gutxieneko pensioa beharrik. Hori baino askoz gehiago kobratzen dugula. Baina era berean, elkartasuna dela eta ez dakiz zer, kontziente gara familia askotan ze egoerak bizi diren ekonomikoki. Orduan, horiek behar dute laguntza bat. Gustatuko litzaiguke beraiek ere parte hartzea aldarrikapen zeratan, ez dugu lortzen erabat. Orduan, zeuro, elkartasuna dela eta aldarrikapena dela, ikustu du jendea segituko duela. Baina, bai, pixka bat, gustatuko litzaigukela, jendea gehien bat implikatuagoa dagoena parte hartzea mobilizazioetan defensa. Pensioen gaia ez da bukatuko. Hor segituko du. Beti egongo da zerbait aldarrikatzeko, zeren pentsioak ez dira jende askorentzat nahikoa izanen. Orduan, gero horrek bizirauteko gaia den urte askotan ez dakit. Baina gaia bera egongo dela mahai gainean dudarik gabe. Ez dakigu nora joango garen hemendik urte batera, 5 urtera. Baina bai, badagoela nahiko zergatia segitzeko aldarrikatzen hobekuntzak. Ero ere egongo da jendea ezin duela bere buruarekin edo ere buruaz aldarrikatu ez. Bai, hori bai. Baina nik uste dut hori beti egongo dela. Eta da, langileen aldetik ere, beti egongo da jendea oso gutxi kobratzen duena, bere lana egiten duenatik. Lehen zehatu dugu, atera dugu, erresidentzien langileak adibidez, eta hor dago, garbiketa, etxeko zera, hor badaude sektore batzuk, oso kaltetuak. Eta nola ebala hori aldatu beharra dago. Eta bestela, batzuk diru asko kobratzen, eta beste batzuk hain gutxi kobratzen, lana egiten dutenean beste hori kaina edo gehiago. Bueno, bikote, ez dago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuen, jendeari zerbait esan. Bueno, pues jendeari animatu, parte hartzera, eta gero esan, bueno, pues adi egon, ea zer gertatuko den, baina batez ere hori, otsailaren 22an, kalera atera behar dugu, bueno, pues animatzen dugu parte hartzeko. Osea, azkenean,
denok amaituko dira pentsionistak izaten. Orduan ez da pentsionisten arazoa. Nik uste du dela guztiok arazoa. Eskertu zuen gomidapena, eta eman diguzuen aukera gure asmoak eta gure iritziak ematekoa, besterik ez. Bueno, eskerrak zuei eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta onera hurbiltzeagatik. Eta, ea zer moduz baten den pentsioen afera hori ikusiko dugu. Espero dugu ez izatea beharrezkoa mobilizazio hori. Ojalá. Ja egia den. Bueno, ondo segi. Bale, eskerrik asko zuei. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, ondo bukatu eguna, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.